Kaixo denei, bideo hontan azalduko dizuet nola erabili luma tresna, bai? Ezkerreko herramienta barran, hemen topatuko duzue, bale, luma puntatxo bat da, tresna hau. Badakizue, gainean jarrita esango dizue, bertan jartze dizue herramienta pluma, bai? Laster bidea edo komandoa P letra da. Eta badakizue, albo batean irukitxo bat badu, esan nahi du barruan aukera gehiago dauzkala, bale? Aukera betatikan guk aztertuko duguna da lehenengoa eta azkeneko hirurak, bale? Horiekin hasiko gara. Bale. Tresna hau beste programa batzuetan erabiltzen duzue, bai segurenik ilusetorren hasiko zinaten jadanik Kristinarekin hau erabiltzen. Bale, honek egiten diguna da nodoak sortu edo puntu hauek, bai? Eta egin dezakuna da forma ezberdinak sortu, bai? Nik puntu bat ema diot, eta hurrengo ematean, bertan forma egiten jongo zait, ezta? Orduan, zein da kontua? Badakit Kristinak erakusten dizuela tresna hau erabiltzen lerroak sortuz, eta gero kurbak emanez. Bai, nerekin ez dezue horrela erabiliko zergatik. Ze guk hau erabiliko dugu argazkietan selekzio oso txukunak egiteko. Bai, ikusiko dituzu eredu ezberdinak aurre dago. Orduan, garrantzitsua iruditzen zait, adibidez forma batean kurba bat datorrenean, momentuan bertan egitea forma hori. Bale, botemazteate lerroak sortuz eta gero kurbak ateraz, komplikatuagoa ingo zaizue eta lan denbora gehiago dedikatu beharko diozue. Beraz, zingo duguna da, gara pixkanaka, behin lehenengo puntua, bia puntua markatuta, klikatu eta askatu gabe mugitzen badet xagua, atako zaizkit, norabide lerro hauek, bai? Bakizue, norabide lerroiak egite dutena da, adibidez, nik forma hau sortzen badet, bai, olako forma bat sortzen badet, eta gero, luma txuria hartzen badet, bai? Herramienta selekzion direkta, indezaket, bai, edo puntua mugitu, bale? Honek utziko dit nodoa banaka mugitzen, edo utziko dit norabidea aldatzen, sortu den kurbaren norabidea aldatzen, bale? Nik uste, printzipioz tresna honekin ez dezuela arazo izango, horregatik ja beste programa batzuetan erabiltzen dezuen tresna bat dalako. Bale? Orduan, hola, azkar, ez? Lumarekin sortzen dugu kurbak eta formak, bale? Zenbait puntutan nodoak aplikatuz, eta luma txuria erabiliko dugu zuzenketak egiteko, bai? Badidez, hau kurbatuagoa izaten nahi badet, edo itxia izaten nahi badet, edo pasatu bana izau kurba txikegia egin badet, edo gutxitu nahi badet, bale? Horretarako erabiliko dugu gezi txuria barkatu. Orduan, hasiko gera, ikusiko dugu argazki honekin nola erabili tresna hau, bale? Eta nola egingo dugun selekzioa lortu ahal izateko, bai? Lehenengo gauza, oso garrantzitsua, pixkanaka nire forma sortzen juta, adibidez, hemendik hasiko naiz, puntu ontatik, bai? Naiz. Lehenengo puntua emango diot, eta pixkanaka jongo naiz kurba ateratzen. Bai, normalean, geroz eta puntu gutxio erabili, geroz eta selekzio hobea izango da, bai? Ze, joteman naiz, puntuz puntu ematen, hor azkenan lortzetena da, nire formak koskak izatea, bale? Egin behar deguna da, begiratu nun ematen dan kurba, eta kurbaren norabidearen aldaketa, adibidez ikustezu hemen, badator kurba bat, eta hemen norabide aldatzen zaio. Leku egokiena aurrengo puntua jartzeko izango litzateke norabide aldaketa hori ematen dan lekuan, bale, adibidez hemen. Eta pixkat, norabide lerroarekin egiten deguna da, bideratu urrengo kurba, bai? Nun emango zaigu urrengo aldaketa? Hemen ematen da, ez? Hemen dikan, hor goraka dijoa, hainen berak hasten aurrun. Hau izango da puntuen bat, urrengo puntua emateko, bale? Hemen ere, gora egiten du, eta hemen ja berago juten da, ez? Hortxe, urrengo puntua izan daiteke. Bale, beti ere, utziko ditugu norabide lerroak, bai? Zeharkateatzen zaigun lerro agerian. Zer gero behar izan ez gero, norabidea zuzendu beharko dugu, eta horra gerian baldin badaude, errezago egingo dugu. Kurba txikietan, puntu gehiago beharko ditugu, bale? Hemen ere adibidez, hor puntutxo bat, hemen kurba itxi edo txikiagotan
beharko ditugu puntu gehiago, puntuak gertuago egotea, baina kurba luzeetan zabalera gehiago eman dizaiekegu puntuen arteko distantziari. Ikustezu ez da? Tresna hau menderatzeko bidea da, edo modua da, erabiltzea. Orduan, patxaraz hartuko dugu, nik zenbait eredu utziko dizkizuet egiteko, eta probatzen juteko, baina hori, azkenean da, trukoa hartzea, ez? Eta begiratzea bertzuei nola funtzionatzen dizuen hobekien, ikustezu da, hor txinin joan gutxi gora bera, ikustetenean, horregoa beste puntutxoa jarrako nuke, baina hola untziko, azkar egiteko. Hemen, honeak adijoa kurba, eta hemen aldatzen hasten da, erdibidean jarriko dut puntu bat, eta hemen ere aldatzen hasten dela kurba, beste puntu bat jartzen jugunez. Hemen ere aldatzen dijoa, ez? Hasten da goraka, eta hemen norabidea aldatzen du. Azkenean puntu egiten digutena da, norabidea markatu, norak adijoan du. Nire forma edaukan kurba, atzera egiteko edo zuzentzeko puntuak deskin eguna kontrol Z eginda, eta hortxe. Nik trazo batekin, nik lumarekin trazo bat sortzen dudanean, hemen kapeak agertzen zaizkidan zonalde honetan, atal honetan, trazado sorkituko dugu, eta ikusi dezu hemen trazado de trabajo delako bat sortu zaitela. Koinzitzen duna, nire ondiago jarriko eta ondo ikusteko, nire formarekin, ez da? Hau da, nik lumarekin sortzen duten trazatua hemen registratuko zait, baina kontuz. Zenik orain, fitxategi hau izten badet, berriz zabaltzean, ez da agertuko. Egin behar dudana da oso garrantzitsua guardar trazado eman, eta jarroia izena jarriko diot adibidez. Eta horrein bai, nik fitxategi hau guardatzen badet, eta gero berriro irekitzen badet lanean jarraitzeko, trazatuak hemen jarraituko du. Orduan, hau, trazatu hau ja, ikusten, kanpoan klikatzen bat desagertuko zait, baina bindaberri zibili nahi badet, besterik gabe, gainean klikatuta, aktibatu egingo zait. Ikustezu hor dagoela. Orduan, egingo duguna da, ikusi nola egin dezakegun selekzio bat trazatu batekin. Oso erresa da. Zertarako egiten dugu selekzioa. Zenik adibidez, jarroi honi egin nahi diodana da, fondo aukendu, ezta? Baliatuko dut, trazatorekin egindako forma dala zehatzagoa, adibidez, barita erabiliko banu, edo lazo poligonal erabiliko banu baino, eta selekzio hortatik abiatuta, maskara de kapa atingo dut. Gogoratu maskara de kapa dala, mendegun ikono. Orduan, zer egin behar dago selekzio bilakatzeko? Trazatutako menuan, trazados ataleko menuan, hacer selección eman, radio desvanecimiento 0 utziko dugu, eta ok, eta hortxe daukat nire selekzioa, trazatuetatik abiatutako, edo sortutako selekzioa. Maskara de kapa aplikatzeko kapa atalera bultatu beharko naiz, kenduko diogu kandatua irudiari, eta zuzenean aplikatu kapa. Eta listo. Ikustez oso erresa dela. Sekretua da lumarekin trazatu fin eta egoki bat egitea, eta trazatu hau gordetzea trazatuaren atalean hemen daukagun menutikan, hemen guardar, orain ez zait agertzen, baina guardar selekzioa o guardar trazado jarriko dizue, eta gero egitea selekzioa eta kitxo. Kasu honetan, nire jarroiak badauka, nahi nion fondoa kendu, baina karo, zula dauka hemen, hori ere, kendu nahi diot. Jungo naiz, lumatresna hartuko berriz ere, eta jungo naiz, lehen bezala, nire puntuak sortzen, selekzio egoki hori sortzeko. Hortxe, gutxi gora bera, gero zuzenketak egin ditzakedan ez, jungo naiz ikusten, Hortxe. Hau, selekzio lazo poligonalakin egiten ditu selekzioekin bezala. Ikusten dezu iristen ezenean isteko puntura, luman, zirkulo txiki bat ateratzen dela. Honek konfirmatzen digu, hor klikatzean, nire forma etxe egingo dela.
Kasu honetan, separatuta sortu zait trazatu berria. Baina nahiko banu biak leku berean sortzea, egin beharko dudana da, bale, atzera egingo dut, hori gertatu dadin, egin beharko dudana da aukeratu nire trazatua jarraia izena duena, eta hori selekzionatuta dukita, sortu forma. Honekin zer lortzen dut? Objektuaren selekzio guztia trazatu batean egotea. Hau da, nik behin trazatu aukeratu eta hacer selekzion esaten dio dela, forma guztiaren jarroi osoaren fondoak entzeko aukera edukiko dut batean. Orduan oso eroso egingo zait. Ingoet pixka txukundu hemengo zonalde hau. Hortarako luma gezi txuri hartzen dut. Klikatzen dut gainean. Ikusten duzu urdinean puntu bakarra ateako zaitela. Dara nik aukeratu dudana. Kasu honetan hau zuzen hori dut. Eta ajustatu dut. Bai kurba. Bai kokalekua. Hemen ere, pixka hori osartuko dut, hau ere, ikusten baizue kurba zuzendu behar dela, bakizuen norabide gezitxoak ibiliko ditugu, edo lerroak. Hortxe. Imaginatu esatetela, hemen igual beste puntu bat beharko dut, ez? Igual kurba pixkat gehiago emateko, edo dena delakoa. Horretarako eraliko ditugu herramienta añadir punto de ancla eta eliminar punto de ancla. Añadirrekin, daukala plus txiki hori, magoita aukera, puntu gehiago aplikatzeko. Badiez, hemen lortuko nuke, badiez, nuke hemen kurba handiago bat eman edo, Baina, beste alde batetik ikusten badet, nire arazoa dela puntu gehiago ditu dela, eliminar punto de ancla hartu eta gainean jarrita kendu egingo dizkit. Orduan hauek soberan ditu dela, kasu honetan, kendu egingo ditut. Eta azkenik, lehen esan dizudan bezala, herramienta convertir punto de ancla, hau seguru asko erabiliko dezuela Kristinakin. Hau adibidez da, nik sortzen badet forma bat, hemen egin edana bezala, karratua, honekin lortzen duana da, punto de ancla norabide kurba egiteko punto de ancla ateratzea. Bihurtzea punto de ancla norabide kurbetan. Hori seguro Kristinarekin erabili dezuela. Orduan, nora aktibo neukan jarraiaren selekzioa, jarraiaren trazatua? Zuloaren trazatu gaitu dio danean, orain egingo banu hacer selección, eta desvanecimiento zero eman da, esan, orain, ez da egon behar aktibo, bestela ez dira egingo. Dena lerro urdinetan ateatzen zaitenean, hacer selección, eta hortxe, ikustezue, kanpokaldea eta barrukaldea selekzionatuta dauzkadala. Nola kanpokaldea ja eliminatuta deten, egin dezakedana da pintzel beltzarekin, maskara de kapa editatu, eta utxunea borratu. Ingoetena da inbertitu selekzioa, hau ondo gerta dadin. Horrela, opazidade egoko diot, lortuko nuke nire jarraia ondo gabe.